Laugarren mailako zalia eta izurde gela, musika gela, jostailu, ipuin musikala interpretatu dugu. Espero dut gustatzen. Tximeleta koloretxo bat egin behar zuen, lantokian sartu eta egunak pasa zituen egurrari forma ematen. Ezin zuen konpondu eta beste norbaiten laguntza bila atera zen tximeleta gaixoa eskuetan zuela. Batetik bestera zihoala abestitxo bat abesten zuen.
batean